Gaur egun gure gizartean ikusten diren erasoak eta horrela ikusita, behar dugu ikusten dugu beharrezkoa jaietan batez ere jende asko biltzen den toki bat denez, horrelakoak babesteko, biktimak babesteko eta horretarako, honelako tailerretara apuntatzea eta. Formakuntza honetan batez ere protokoloa azaldu digute eta ideia garrantzitsuna edo horrela izango litzateke zerbait gertatzekotan gauzarik garrantzitsuna dela biktimak babestea eta denbora guztian anonimatua mantentzea eta hori azken finean biktimaren nahiak bete barretugu edo eta horregatik berak edozein momentutan lasai egon nahi badu edo edozein gauza beteko dugu bere nahia eta deitu nahi badu norbait edo ere eta hori momentu guztian berarekin egon eta lagundu. Egun guztietan antolatu dira txandak arratsaldeko 7:00-etatik goizeko 4:00 arte eta orduan banatu gara binaka txanda guztiak betetzeko eta denbora tarte horretan norbait berazaletearekin egoteko eta gu justo apuntatu gara uste dut 10:00-etatik ordu batera arte izango direla bikote bakoitzak 3 ordu jarraian eta izango dugu txartel bat beharrezkoa izan ezkero hemen udaletxean gela bat zabaltzeko eta biktimarekin lasaiago egon ahal izateko.